Baserrin, pues, orduan ba, kajia ematen dio, baina bestela arrotzia, rilu gehia ematen dio lago. Itxura gehia bakarrik, da, ez da beste ezer. Talabea sartzen ditugunen, ikusiko duzu elaizter, nola arroa-arroin da, ziazin da gaiz dituko dian. Gara duen hori, labe barrun, ordu bete ja, eta hartzeko kontu gara. Neku egin da. Apela izbertzen duzekin, biltzen deu, prasa, haudin da. Gero, intxusakin, biltzeko, hautsa, gerditzen dana. Baina zen deu palia eta apelai txikila. Eta baldea gantzen deu prasia. Azkenean gelutu behar du aten eskinean ogirik kolori emateko prasa pixka bat da. Bai, sartzen ditugu barruda. Botatzen dugu pala irin pixka bat, ogulia pehatu ez den. Ez dela pala azpila postikia bat dima bat eta pala nenditzeta. Hona botatzen dugu pixkatxo bat, da barruda. Prasari ustezako ogri kolori hartu den. Ostantzeko da manolak entut ezako. Horrek laguntzen dio kolori hartzen. Behin kolori hartu duen, du nahi duen koloria, tostatua da ebatu tostatua, txuritxo guan ebatu txuritxo guan, ja, atia, atakia, indikin ezako, larei, lareko atakia. Behin beratasun hartzen, hasten dianen, zeitzun altxatzen dian. Hau, ikusten duzen forma diferentekoa, da, opeia deitzezako ne. Masa berdina eta dana berdina da, bakarrik forma bat da, ez berdina. Labe ataka, itxiko deu, koloria hartu arte. Ege, hau txumbiantzeko baina, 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 gozatuta dago baina. Baina, hola jarriko ditu baina, ikusteko. Ero, gare. Bre, nahi zikutu? Ni nola ikerdura jumbean duten, horretik nago ikusta berokin. Oso ondo indala. Hori zahata gogor hori indatzen dara, indala soilale. Esan bezala, badira 50 bat urte gurean garirik egiten ez dela. Aurten ordea, bertako baserritarrek langintza horren goraberak erakutsi dizkigute. Ea hemendik aurrerako belaunaldiei ez zaien horren gai arrotza egiten.